Ekitaldi hunkigarria Donibane Loitzunen Añez Lasal gaztelaniako irakaslea hil zutela urte bat bete denean. Lorategi bati bere izena eman diote eta gazteen osasun mentalerako errekurtso gehiago eskatu dituzte bertan. Arratsaldeon ikus-entzuleok, bertan izan da Fran Dolosor lankidea, baina gaur marrazkirri ere izango dugu aipagai 15 urteren ostean. Ostibarre Baiarara itzuli bai da eta ostiralero bezala gure asteburuko proposamenak ere eskainiko dizkizuegu. Ongi etorri. Urtea Donibane Loizuneko ikasle batek bere erakaslea labankadaz hil zuela, Añez Lasalek 52 urte zituen. Donibane Loizuneko hiriak omenaldia egin dio bere izena lorategi honi emanez kulturgune berriaren ondoan. Ikasle, erakasle eta hautetxien ondoan biktimaren burasuek eta alargunak berak parte hartu dute. Elle était ma princesse. Nous garderons en nous sa discrète présence, mais ô combien radieuse. Printzesa diskretoa bezain ederra, begirada dirdiratsua, Añez Lasalen bikotekideak ezin du antzi bakotsaren oberena agertzea lortzen zuela. Aujourd'hui, certaines jeunesses, on ne comprend pas trop, on ne sait pas trop qu'est-ce qui se passe dans la tête de ces jeunes, de certains jeunes. Donibane Loizuneko auzapezak baliabide gehiago eskatu du gaztean osasun mentala hobezaintzeko, erakasleak lehen lerroan direla, ulertzen ez diren erasoen aintzinean. Omenaldia egiteko kulturgunea hautatu dute, biktima biziki kulturzalea baizen senideak ikasle eta irakasleen laguntza eskertu dute, ikerketak aintzina segitzen du, gertatu zenaren rekonstrukzioa egingo da apirilean, orduan ere momentu mingarriak ainitzentzat dudarik gabe, omenaldian bederen hitz eztiak eta doinu hauek xamina doidoia goxatzeko. Marrazkirri erakusketa edo ekimena itzuli da 15 urteren ostean eta Ostibarreko Baiara berriz ere koloretzen du, sortu zeneko zuztarrak oinarri hartuta. Baginen bizpairu, alaket ginuena marrazkiak egiten, eta berdin-berdina, irri egiten, eta euskaltzalea ginen, eta euskara, marrazkiak, umorea, horiek oro elgarri lotuz egin ginuen, marrazkirri abiatu ginuen, izuran kulturetxe bat behitzen, han bertan. Marrazkirin harima fierrez duk, bagindik eta marrazkiri batin, eta jo, haintzinan iauteriak eta batuk, eta ono batik santi bat eta hoi batuk, eta hola asiauk eta izuran eta marrazkiri hori. Egia garaiaietan iauteria etzela gehiago, hemen etzela ezer egiten. Nahikeri horri tiraka 20 urte zirauntzuen, baina 2009an Haizeberri kulturetxea itxi zenean, bertan bera geratu zen. Hala ere jendeak ez zuen ahaztu eta gaur egun marrazkerriko antaulatzaile taldeko kide den Magi Irigoienek ekimena berreskuratzeko ideia mahai gaineratu zuen. Eta orduan lehenbiziko urratsa nik uste oneski zela proposatzea edo jakinaraztea marrazkirri bere garaian abiatu zuten Oier, Alain eta Piarresi. Eta horiek errantzuten baiez, ongi hartu zuten, eta orduan arrasmanea naturalean janda xuxen. Bi parte dituela errandezagun batetik erakusketa bera, hilabete batez hemen egonen dena, ezbeletenean, Lartzabalen, eta bestetik erakusketa horren estreina gaualdia. Jende biltze bat, irri egin arazeko, ongi pasatzeko, eta espiritu horri atxikina izan diogut, lehen lerroko musikariak, bersolariak ere bai, eta gero marrazkilariak denetari. Orduan hori deialdi erekia da, nornaik egiten albaitu, ez da profesionala izan behar, aurre gazteek ere bai, berdin adinekoek, berdin, eta hori da nik uste Euskal Herri guztian ez da hau bezalako erakusketarik. Egiazki, da gauza bat izugarria. Baldintza bakarra, ematen den gaia jarraitzea da, eta itzulerarako hautatu dutena, Botazank izan da. Botazan, botazak, eta biek elgarrekin botazank. Bagik guaiko egunean mekeuk, biziki nigar, behar nigarrak izar hautso irriatuke.
dena konta dezagun zergatik atera zen gaia, elkartu ginen lehenbiziko bilkura hartan hemen, eta gure arteko bat ari zen telefonotik solas, eta orduan Alainek botazioan, botazak hori, botazak zikinkeri hori! Horan pesatu genuen, gaia ja badugula. Baina gaia ez da aski eta beraiek horri zuriaren aintzinean jartzea eramaten dituen arrazoia. Guztan dugun gutizia bada, entsegur frustrazio batetik ateatzen da, entsegur. Nik uste eskoletatik aste eta hola, jendeari etzaiola usu ematen parada adierazteko barnean duen hori. Talako batean horri xuriaren aitzinean jendeak zer duen botatzeko, hori bizik interesanta izaten da. Diruak izorratia egitek, eta hortan gitu, beti lanian izan behar, beti bizi behar, hori iztia egiten da, nekez egiten da. Erakusketa martxo hastapenera arte egongo da ikusgai, eta horrelako ekimena gauzatzeko etxea, kabia edo gune bat ere behar da, eta duela 2 urte modu eraberrituan ateak zabaldu zituen Lartzabaleko Ezpeletenia ostatua izan da beraien aterpe berria. Ostibarreko kultura eta euskal kulturaren kabi bilakatu dena. Ekitaldi kulturalak ukan ditugu. Jakinez baditugula 2 elkarte Ezpeletenian, bat liburuen eta literaturaren inguruan, eta beste bat Ezpeletenia dena gehiago ekitaldi kulturaren antolatzeko. Eta beste elkarte ere urbildu dira 2 urte horietan gauzak antolatzeko, eta biziki konten gira, guretako biziki importanta zen kulturan zerbait egitea. Emeki lortzen dugu ere lagundua izaitia, bada eke, bada elkargoa, departamendua ere bada laguntza tipi bat emanen dauku, Euskal Irratiak, beti ordena, emeki plantean ezartzen gira, eta denen esker lortzen dugu gure sopoa iten kulturaren aldetik. Beren kultur ekitaldien berri sare sozialetan izan daiteke. Baina kulturgunea bakarrik ez, hotela eta jatetxea ere bada eta astean zehar lekuko laborarien produktuekin osatutako eguneko menua eskaintzen dute, baita karta bat asteburuz, eta gaualdi eder baten ostean edo ingurua ezagutzera joaten direnentzat ere, 14 gela dituzte eskuragarri urte guztian zehar jendea aterpetzeko prest. Arratsaldeon ikusentzuleoko ostirala da, beraz, asteburuari begira jarriko gara eta hainbat plan proposatuko dizkizugu, eta lehenengo plana Nereak aurkeztuko digu. Hori da, lehen plana, bertsoak proposatuko dizkizuegu gaur gauean arratsaldeko 8etan Arrosan Elgenia ostatuan, Aira Aizpurua eta Maialen Lujanbio izango dira, beraz, 2 txapeldun eskuz esku gogoratuko dugu Airak iparraldeko eskolarteko txapelketa irabazi duela 4 aldiz, eta Euskal Herriko eskolarteko txapelketa ere 2 irabazi du, iaz azkeneko irabazi zuen, eta Maialen ere biztan dena txapelduna izan zen. 2022ko bertsolari txapelketa nagusi irabazi zuen, baita 2017koa, eta gogoratuko du gainera 2019ko korrikako mezua ere, berak, Maialen Lujanbioke idatzi zuela, beraz, esan bezala gaur arratsaldeko 8etan Aira Aizpurua eta Maialen Lujanbio, eta bertsoekin jarraitzeko, baina kasu honetan Arrosatik itxasura eginen dugu salto. Igande hontan Sanoki gelan 4etatik goiti Maialen Arzailu, Aitor Serbier, Oiana Iguaran eta Unai Agirre izanen dira. Urteroko ohiturari jarraituz aurten ere hitzetik urratsera bertso saioa antolatu dute. Sehaskan aurten baina leku aldatu dute, Senperetik itxasura, eta bestetik korrikarekin batera antolatu dute elkarlanean hitzordu hau. Sarrerak 10 eurotan eta aurrentzat 5 eurotan. Korrika aipatzen du, bakizue korrika Irundik Baionara ibiliko dela martxoaren 14tik 24ra, eta zuzen korrika kulturalakari hainbat ekitaldi antolatu dituzte. Horien artean gaur bertan Baionako Magneto aretoan iraganen diren kontzertuak. Ahozakil Connection Saratarrak, Quartz eta Okiri Farfala Zarauztik etorretako rock taldea oholtza gainera igoko dira. Gaualdia 9etan hasiko da eta sarrerak 8 euro balioko ditu. Eta gaur ere ekitaldi berezia Urruñako saia ostatuan Harri Iraeta ikasleak egindako dokumentala estreinatuko dute Urruñako kuskustu txarangari buruz. Bakizue kuskustu txaranga oso ospetsua bilakatu da, 40 urte jada sortu zela eta urte luze hauetan Euskal Herrian gaindi ibili da. Eta beste hitzordu bat ere Franken eskutik. Jauteri garaia baitugu, batzu mozo jotzeko, batzuek
mozojotzeko parada izaten dute orain, berze batzu urte osoan mozojotuak, edo ez dakin nola behar den. Afera da, Urruñan dugula itzordua, larun batuntan atxaldeko 4:00 goiti, Urruñako jauteriak alde batetik, handik hurbil ere, 8:00 goiti, hori Getarin, beraz izanen da hor ekitaldi frango, eta larun batarekin beti, baina kantuz aritzeko, Baionan kantuz dugula hemen Lapurdiko hiriburuan, beraz elkartu, elgarrekin kantu egiteko, kantuan aritzeko Guillaume Irigoyen lankidearekin, hemendik agurtzen dugu, aldi batez gehiago, eta euri egiten badula saieko, Baionako azokak bere ateak irekitzen baititu, eta han bada, parada, elkartzeko, eta hola pixkat edo buruz, gogoz, edo liburuska batekin, eta gure kantu ederrenak, eta elgarrekin emateko beti plazer izaten da, dantza egitea alde batetik, baina kantuz aritzea ere bai, eta beraz, Baionan kantuz edo beti parada ona izaten da, bereziki aterbea bilatzen bali madugu asteburu hontan, hasteko. Ikusentzuleok ikusi duzu hainbat aukera asteburua gozatzeko, eta guk gaurko saioa Quartz taldearekin amaituko dugu, eta igandean itzuliko gara astekariarekin, bitartean izan ongi.